giltza denak aiena. Giltzek ateak ireki eta izteko balio dute. Aurrera egiteko, ate batzuk itxi eta beste batzuk zabaldu behar ditugu. Giltzak egunero erabiltzen ditugun ezinbesteko tresnak dira. Eta bizitzako zenbait alorretan, pertsonok gara giltzen funtzio hori betetzeko erantzukizuna dugunak. Gaur egungo gazteok, gure herrian urte luzez iraunduen gatazka armatua bizi izan ez dugun arren, ezagutzen ditugu haren ondorioak, eta gutako asko pairatu egiten ditugu oraindik ere. Izan ere, euskal presoek gatazkatik eratorritako egoera bidegabea eta giza eskubideen aurkakoa jasaten jarraitzen dute. Azken urteetan, aurrera pausu garrantzitsuak eman dira euskal presoen eskubideen aitortzari dagokionean, euskal gizartearen eta tartean gazteon lanari eta indarrari esker. Dena dela, euskal presoen eskubideak urratzen dituzten beste hainbat salbuespen neurrik indarrean jarraitzen dute oraindik ere. Eta gatazkaren konponbiderako ezinbestekoa da hauekin amaitzea. Etak bere jarduera amaitu zuenetik 12 urte eta desegin zenetik 5 urte igarota, terrorismoaren aitzakiapean bizi osorako zigorrak aplikatzeak, gaixo dauden presoak espetxean mantentzeak edota Frantziar estatuan espetxeratuta egondako urteak kontuan ez hartzeak zein helburu du? Azken boladan, presoei legez dagozkien aurrera pauso penitentziarioak ematea galarazten ari dira erabaki judizialen bidez. Erabaki horiek eta beste zenbait sektoreren jarrerek agerian uzten dute euskal gizartea iraganean giltzapetzeko asmoa. Gatazkaren ondorioak betikotu eta ezinezko bilakatu nahi dute konponbidea lortzea. Gazteok bereziki kezkatzen gaitu egoera honek. Gure herri eta auzoetan egunero egindako lanaren bidez, bakean eta elkarbizitzan oinarritutako jendartea eraiki nahi dugu. Eskubideen urraketari eta salbuespen legediari ateak itxi eta konponbideari ateak irekitzeko giltza izan nahi dugu. Gazteok garelako oraina eta etorkizunerako giltza. Utzi genion GPS-ean Puerto de Santa María, Badajoz edota Fresnes bilatzeari, baina jarraitzen dugu Lanemesan, Zaballa, Martutene, Basauri eta Iruñeako kartzelen bila. Etxea izan dadin GPS-ean zehaztutako helmuga bakarra, deia luzatzen diogu gazteriari, gure belaunaldi osoari, giltzak eskuan arditzan, denok batera urtarrilaren 13an Bilboko kaleak bete ditzagun. Izan gaitezen konponbiderako giltza.